Ni nire naiz, psikologoa naiz, haurretan erabezaroan espezializatuta, eta bizka kontauko dizuet, elitizkat eskatu zian mugatzean ere interbentzioa familietara, bai? Gai oso zabala da, eta hitz egin dezakegu familiaz, biktimaz, erasotzaileaz, bai? Baina, bat sentatuko naiz familietan, bai? Nola etortzen dira, nolako egoera bat jasaten dauden familiak, kontestu terapeutiko batetara, bai? Horrelako egoera bat bizitzia ez da erreza, ez? Bai alde batean egotiak eta bai bestaldean egotiak sufrimendu handia sortarazten du, bai? Egoera ulertzeko modua ere danok ez daukagu egoera baten aurrian berdin kokatzeko gaitasuna, bai? Hor faktore desberdinek hartzen dute parte. Bai, gu guraso bezala eukiditzugun esperientziak, bai, gu guraso bezala eukidugun haurtzaroa. Ze harreman mota izan ditugun emozioak kudeatzeko daukagun gaitasun edo zailtasuna. Eta baita ere, segun eta egoera ze larritasun daukan. Bai, egoeren larritasunaren arabera, familia horren jarrera de sufrimendua ere desberdina da, bai. Importantea da ikustea ere sufrimendu hori adierazteko modu desberdinak daudela, bai? Zuk esan oso bezala lehen, izan alda, ukazioa, sarrea, mina, jarrera agresiboak, bai? Ez dugu asko biari inoiz, jarrera guzti horien atzetik dauana sufrimendu handia dela, bai? Eta indefentzio sentsazio bat, ez? Orduan, ezinbestekoa da gurasoak entzutea, beraien mina jasotzea eta kontentzio bat egitea, bai? Beti errespetuz eta empatiaz, bai? Ulertu behar dugu familia edo guraso hauek nola bizi duten beraien seme-alaba jasoten ari den egoera hau, bai? Eta zela kokatzen dian horren aurrean. Bestalde, beraiekin lan egitea ezinbestekoa da, oso garrantzitsua dialako bere seme-alabei laguntzeko. Bai, bullyinga jasaten ari diren ume eta neraben gurasoi dagokienez, nola etortzen dira, sufrimendua itzela da, bai, minduta etortzen dira, azarre, eta nik uste dut askotan sentitzen direla erasotuak, ez? Biktima bera bezala. Orduan, ezinbesteko da mina hau jaso, bai, lasaitu, eta esan, zenbait urrats emango diala egoera honekin bukatzeko. Bai, hemen garrantzitsua iruditzen jata bi puntu azpimarratzea, bai, alde batetik. Lagundu behar zaie gurasoei bere seme-alabaren egoera horretan ondo kokatzen. Bai, zer da hau? Batzutan guraso bezala, gure seme-alaben minak guriak itxen ditugu, bai? Eta sufritzen dugu bere sufrimendua, bai? Hemen banatu biagera pizkat, eta ikusi behar dugu bullyinga jasatzen ari dena gure seme-alaba dela, bai? Ez gu. Bestela, gure seme-alaban minan sartzen gera, eta hortik asko zailagoa da laguntzia, bai? Eta erasotuak berak asko zailago ikusten du irten bidea. Bai, arazoa intensifikatzen delako pila bat, eta erasotzaileak behar duena momentu horretan da indarra. Bai? Indarra, segurtasuna eta babesa egoera horretatik urteatzeko. Eta bestalde batetik, arrisku bat dago biktimizatzeko. Bai, hau da, biktima, erasotua izan dena, biktimarekin identifikatzen baldin bada, indargabe gelditzen da, egoerari buelta emateko. Bai? Eta hor, askotan tokatu zain nebi ikustea, etortzen dira nerabeak neregana, deprimituta daudenak, indargabe, ikasketetan geizki, harremanetan oso geizki, ez dia kokatzen. Eta bizkata, nola bullying egin zidaten, bai, duan dago, eta horrek pena asko ematen du, bai, zer dira pertsona batzuk superbaliotsuak, eta hor, gure helburua da hori indarra ematea, bai. Azkenean, helburua da autonomi prozesua bultzatzea, eta beraiek transmititzea, beraiek daukatela gaitasuna egoera hori aldatzeko, bai, eta hortik indartu. Beti ere, por supuesto, babesakin eta laguntzakin, bai. Eta gaitasun horietatik, gaitasunak eman, hainbat egoera esonatzeko, bere burua defendatzen jakiteko, bai, eta egoera horren aurrean beste estrategia batzuk sortzeko.
Hiru minutu. Beste aldera nua, bullyinga egiten ari diren nerabe edo aurren gurasoek oso zaila da, guraso bezala ikustea eta onartzea zure seme-alaba bullyinga egiten ari dela, bai? Baina ezinbestekoa da gurasoekin lan egitea, berai seme-alaben jokabidea moztu dezaketelako. Bai, esplikatu behar zaie, bere seme-alabek zela harremantzen dira, ze harreman mota eraikitzen dituzte, eta ze min eta sufrimendu eragiten ari diran. Eta era berean, ze kalte egiten ari diran harreman mota horrekin bere buruari. Orduan, hemen ere, gurasoei lagundu behar zaie, egoera horren aurrean ondo kokatzen. Zer da ondo kokatzea? Guraso bat gai baldin bada, bere seme-alaba eragiten ari den min horrekin, hau da, erasotuarekin konektatzeko, empatizatzeko, eta bere seme-alabak dituen zailtasunak ulertzeko, gai da pertsona horren jokabidea mozteko. Bere seme-alaben jokabidea mozteko eta zuzentzeko. Eta hor usten dut lan egin behar dugula. Eta bestalde batetik, parte honetan, arriskua dago erasotzailea demonizatzeko edo beharritzeko. Hau zer da? Hau da, kanpotik bakarrik ikusten dugunean ez pertsona oso bezala, baizik eta bakarrik bere jokaera ekaitzen dugunean. Kontutan hartu gabe edo ikusi gabe, jokaera honen atzetik ezintasun, zailtasunak eta pertsona bat dagoela. Eta horra iritsi gara nahi baldin badugu pertsona honi lagundu, beste modu batetako harremana eraikitzen. Bestela ze pasatzen da? Berdin, pertsona hau identifikatuko da agresorearekin, ez du irtenbiderik topatuko, eta gero eta gehiago errepikatuko ditu horrelako jokabideak. Eta bere identitatea hor eraikiko du. Eta beste guztia utzik da. Orduan, erasotzaien inguruan importantia da esatea zailtasun izugarriak dituztela. Zailtasunak dituzte, beraien ezintasunak, beraien ahultasunak onartzeko, beraien emozioekin konektatzeko. Hau onartu ezin dugunean gure ezintasun eta zailtasunak proiektatu ditzen ditugu eta bestearen ganifitzen dugu. Eta orduan, bestearen zailtasun eta zailtasunak matxakatzen ditugu. Orduan, ezinbestekoa da erasotzaileekin lan egitea. Ulertzea ze gertatzen zaion horrela harremandu ahal izateko. Eta ze zailtasun dauden jokaera horren atzetik. Ez baldin badugu erasotzaileekin lan egiten eta lehen interbenitzen, egoera kronifikatu dela, egoera larriagoa bihurtzen da eta gero pertsona horrek patologia bat sortzeko arrisku gehiago daukala. Eta baita ere, harreman mota horiek beste kontestu baten errepikatzeko. Eta bukatzeko, minutu bat, lau gauza aipatuko nituzke. Importanteak ditzen jatana. Lehenengoa, uste dut prebentzioan inbertitu eta lan behar dugula dano. Prebentzioa zezentzutan, 4-6 urtekin errezagoa da, esku hartzea. Zergatik, eta jokaera batzuk moztea, eskolatik, gurasoengatik eta gizartetik. Kalean ikusten ditugulako batzutan jokabide batzuk onartu ezin dianak. Eta gaur egun, gizartetik ikusten gero eta gutxi interbentzen da, ez? Ni txikixan ditzalian, zukalian, zehozek eizkitze, segitxuan etortzen norbait, eta da un tirón de orejas, eta gaur egun, no nos metemos ahí, pues hay que meterse. Orduan, 4-6 urtekin, iruditzez, errezagoa da, umea helduengandik dependienteagoak direlako, Eta hor errezagoa da jarrera horiek zuzentzea. Bigarren puntu bezala, iruditzen zait lehen esku hartu behar dela, ez gera zain egon behar esku hartze bat egiteko, eta jarrera batzuk moztu behar dira berehala. Hirugarren gauza bezala, umeak desberdintasunean eta emozioen kudeaketa edo inteligentzia emozionalean ezitzu eta hasi behar ditugu. Inteligentzia emozionala zezentzut
batzutan pentsatzen dugu inteligentzia emozionala dela, beti ondo egotia, beti pozik egotia, beti lasai egotia, bai, eta hori ez da inteligentzia emozionala. Bizitzan, tristura dau, konfliktua daude, ezintasuna sentitzen dugu askotan, da saber vivir en cada estado emocional, bai? Eta hortan lan behar dugu gure umek eta gurekin, claro, ez da, saber vivir tan triste, ez? Baina hori da lana, ze pasatzen da, guk ez bali baditzugu gauza guzti horiek soportatzen, bi polotara junda, alde batetik, kanpora aterako dugu, eta bestengan proiektatuko ditugu gauza guzti horiek, eta beste polo batetara junda, sartuko gera gehiago en un estado más depresibo, ezintasunean, indefentsioan, bai? Eta bukatzeko, jazarpen egoera bat oso egoera komplejua da, faktore pila bat ekartzen dute parte, eta oso garrantzitsua iruditzen jata egoeraren eta egoera horretan dagoen pertsona horren ulermen global eta orokor bat itxia, bai? Eta ulermen horretatik pertsona horren umedo nerabe horren inguruan gauden pertsona guztiak ulermen berdin horretatik implikatzea eta lan itxia, bai? Nik uste danok daukagula hemen lan itxeko asko.